Ikastola batean bazegoen irakasle jatorri eta maitagarri bat, baina hanka utzi zuenean dena aldatu zen. Kaixo ikasleok, ikusten duzuen bezala hanka utzi du, eta irakasle berri bat etorriko da. Berak esan dianez zintzoa da. Nolako izango da irakasle berria? Espero dut. Juan Luis bezalakoa izatea. Auskalo, bator. Itxura penagarria dauka. Ikusten. Ala zera zuen. Kaixo, nik ez izena du. Eta zuen irakasle berria naiz. Zerak izarete izketan mokitxualakoa isildu behingoz. Zer egin dugu orain? Ez dizut esan isiltzeko kolas garaia iritsi zenean. Zuzendari. Irakasle berria gominolak eta mugiarekin unasten ari da. Zer modu berarekin. Zer uste duzu esango dela? Espere, Nik ere bai. Dira, etzitu.